praktikak eta lanean egiteko jarrera hori eduki badabe. Klasen be bai nahiko praktikoa da. Azkenean dualak oportunidade asko emoten dau. Gradu honetan niten dena da elektrizitatean zutabe garrantzitsuenak edo landu. Alde batetik automatizazio arloko erronkak egiten dire, igual adibidez portoi baten automatizazio elektrikoa hori diseinatu eta kuadroa egin. Eta beste alde batetik oso garrantzitsua da bai etxe bizitzan instalazio elektrikoa hori ikastea, gauzatzea, eta azkenean titulu honetan lortzen da hori akreditazio bat etxe bizitzetako instalazioak egin ahal izateko, eta orduen hori zutabe oso garrantzitsu bat da. Ointxa izten panel batzuk, instalazio automatizauek, automatismoak eta hola. Eta zirkuita izan egiten da motor bat ipinteko martxan. Beste alde batetik dauz, gaur egunean garrantzi dekon alde fotovoltaikoak, gero eta garrantzi gehiago hartzen da bilena, eta gero telekomunikazioetako instalazioak, elektronika purbet, eta holan gitxi gora bera. Elektrizitatean, azkenean salida asko aukindo da. 5 urte egon nintzen duala egiten, Ilunbe enpresan, beti Zulebarrekin kontaktua egon da. Ondo. Erdi mailakoak izanik eurek egiten daben lana batez be praktikak eta montajeak eta holango gauzatira. Orduen gure erronketan alegin duten gara gaur egunean enpresatan aurkitu alda hori izan lanak eta holango erronkak sortzen eta horren inguruko praktikak eta garatuten. Teoria bai, oinarri bete auki badurilako, eta gero teoria hori errealidadea eroan. Benetan egin badaurien lan batera eroan, praktiketara. Klasen egiten gauzek dire bastante praktikoak. Bai deko teoria eta da elektroteknia itxan da. Azkenean behozu montetako zirkuito guztiek ekin behozu zeten zino eran badaurien talan. Eta horretarako elektroteknia egiten da. Ikaslentzako azkenean lehenengo beharra badanez, moto utxu apur bete oportunidadea urtetako enpresa mundura eta